Zientzia komunitateak ohartarazpena egin du. Biodibertsitatea azkar ari da galtzen, eta berau da pertsonen eta planetaren osasunari eusten diona. Ingurumenaren parte gara, baita arazoaren parte ere, irtenbidearen parte ere izan gaitezke. Gaur gurekin Asier Sarasua, eibartarra biologoa eta filologoa, txorizalea eta divulgatzailea. 1985ean Eibarko Hegaztiak liburua argitaratu zuen. Harrezkero, ehiztari eta baserritarrak elkarrizketatzen jardun du 25 urtez. Euskal Herri osoan barrena, txori izenak jasotzen. Lan hori txoriak.eus webunean bildu du. Kaixo, Asier, ongi etorri. Kaixo. Txorisak entzuten dugu hemen, atzetikan, ze txori diran esaterik bai? Bueno, parandia badabil kantuan, txirrizkila behai, anatzian, kardantxilloa entzun dugu indala gitxi, txepetxa, bueno, hemen inguruko txori normalenak, arruntenak da bizain, parandia. Gustora entzuten duguz. Bai. Ez genuke imaginatu nahi txori bako mundu bat, baina gertatu leikela uste dozu? Uste dut ezetz, eta espero dut ezetz epe motzera bintzat, ez? Baina egisa da datu batzuk eskagarria dirala, ez? Gure inguruko populazio asko, espezie asko, eta ez oso denbora luzian, Azkenengo 30 urteetan, hau da gure belaunaldi honetan, espezie asko uneko 30, 40, jeitxin dira. Eta batzuk lehen hemen ikusten genduazenak ez duz ikusten. Jende nausixari galdetuta eta askotan kontatzezko, laro, ero, oindala 20 urte txenitxuanian elkarrizketak ez, jendeak ezatzen, lehen, kalandrixekin zerua baltz. Bueno, zerua baltz ez da ikusten sekula be, zero hortuetan eta nago txorixeak eta lakoak lehen dozenaka eta ikuste zidanak, oin ez dira ikusten. Eta gero, aldaketako ikusi dira. Esate baterako lehen Afrikan eta kumatze zeben hegaztixak, azkenengo belaunaldixetan, gorutzazi dira igotzen, ez? Europarut, Siberiar penintzulan nahiko ikua dira. Enara ipurgorrixia esate baterako jurretan kumatzen da, oin dela 30 urte hori ezinezkoa zen. Arkaizozuak esate baterako mendixetan bizi diranak, gero eta gora bizi dira, eta karo, mendixen alturia amaitxu etxen da, eta ja ez dakin un bizi, eta desagertu dira populazio batzuk, ero migrazioak aldatu ditxue. Arrano txikixa, zikoinak lehen neguan, Afrikara joate ziren, oin ez dira joaten. Orduan bai, hor alde batetik populazioa jaitsi dira, gero populazioen dinamikak eta aldatu dira, eta datu kezkagarrixak badauz. Ez da, inbeste etxian sartuta egon garanetik, itxialdiotik atera berri gauz, eta txorizien txio hauek geixau edo konsientiago entzuten dugu, zoin? Bai, nik uste bai, ez, horre giltzapian egon gara, eta orduan gure urteera bakarra zan, ero pantaiak, ero ez dira bakoia lehioa zabaldu, eta kanpora urten, eta jakina, gure kutsadura, soinu eta kutsadura guztia, eta trafikoa eta jaitsi danean, alde batetik, hegaztixak etorri indira, urreratu indira, guk kolonizauta den kauzen toki guztietara, eta beste alde batetik entzun be, asko zo entzuten genduan, ez goizeko 7etan jaiki, xiltasun demasa zeuan, entzutze ziren, baitxa, kilometro batera zen txorixak entzutze ziren lehiotik, ez? Eta, bueno, nik uste jendia gaina konsientia bizan dela. Eta eurak ibili dira libre, eta guk aiolan, ez da? Arkaitzkanok itxialdi betean esate zeban, gure etxe blokek emote zebela txori dendak, ez? Etxeak dendak, eta balkoiak kaiolak, eta gonoski txoriak, barruan kantari, itxuraz pozik, baina, bueno, ez dakinik zenbateraino pozik, ez? Metafora politxa da. Bai, nik uste politxa dela. Eta hola egon gara, ez? Kardantxilloak eukitzen duz kaixoletan, kantuan, gure ustez pozik, azken baten, kaixolan preso. Eta gure hola egon gara, ez? Balkoietan, eta txalua jo, eta alzan ahetxen, alzan moduan, baina azken baten giltzapian, ez? Eta eurak ziran, libre zerenak. Eta hori da, eta kaiolan edo balkoian egon gara horretan, gero eta jende gehiago hasi da, txorixei beira, txorixak ezagutzen, entzuten, ikusten, eta horren inguruan, apurtxo bat ikasten be bai. Bai, nire inguruan behintzat igarri dut, ez? Jendia galdetu ez, eta ero WhatsApp ez, ero Twitterren, eta ze txori da, ero oina hasi nahi dute hastia txorixen kantuak ikasten, eta nik uste dut egon dela movimiento txiki bat, azken baten horixe zangen kana, ez? Kanpora urten, eta beriala, egisa zan naturak beriala topatzen ditu toki barrixak, eta jendia saletu inda, ez? Saletasun hori mantenduko da, orain ja normaltasun berrira utzen garan honetan? Nik uste baietz, neurri baten baietz. Esango neuke, jendeak itxialdi honetan ikasi daena da, natura derrihorrezko dakaula gure eguneroko bizitzan pake, nire kasuan mintzatu da, pakia motezta naturak, ez? Nik uste dut,
pake... Ez da esko txorixa entzuten lagartzen. Horixe pasa da, nire nahi txorixa kantuan hori baino. Eta nik uste dut jendia horretaz konsiente izan dela etxealdietan, ez? Urtietan txorixen ezagutza hori, oin balkoietatik aproba gehiago areagotu dana, galdu egin da, ez? Gure inguruan eta gure gurasuek txoriesena jakitzen zituen, baina gero eta gutxi osarie txorixen barri da kasuenak. Bai, bixetara esango neuke, alde batetik hori holaxe da, ez bakarri txorixen kasuan, naturakin eta basarri munduakin, arbolak, basarriko tresnak, garixan uneren txesan, eta letxuak zelan landatzen dira. Bai. Oda, lehen hori, eguneroko jende askon ezagutza zen, eta naturatik banatu gara, hiritartu ingara, eta horrekin batera ezagutza galdu dugu, eta lexiko guztiari galdu dugu, ez? Gaur egun txorixak ezagutzen dituenak, bueno, gitxi gora, bera, baina ez da izenak ez ditu ezautuko. Bestalde batetik, nere bizitzan, hau da ni txoritxan hasi nintzen indala 25-30 urte, oso gitxi ginen Euskal Herrixen ornitologia zaleitasun moduan genkana. Eta oin izugarria da zelan ugaritxu da, baina ugaritxu da 200, gaur egun oso jende gaztia be, oso salia da, asko daki, eta horrekin dabena da, gure txorien eta gure gaztixen mundua, eta Euskal Herrixen bizi diren txorixen ezagutza asko onditzia, baina izugarri onditzu da. Lehen ikusten ez iran espeziak ikusten dira gaur egun, eta ez da espeziek gehiago da olako, eta lehen ez ginelako gai identifikatzeko, eta gaur egun ez dakiz ze kaixo etortzen da, eta batek topatzen da, WhatsAppez partekatzen da, eta jendeak badaki, ez hori da, 3 urte dakazen ez dakiz ze kaixo, eta Ameriketako ez dakiz ze espezie raro da, ez? Lexikoa aipatu duzu lehen, esaten da izena duena badala, eta izenak biltzen ibilizazu urtetan, txorien izenak biltzen, ez dakiz ze txori mota, zenbat txori mota dakagu inguru hontan, Eibar inguruan? Bueno, Eibar ez da munduko tokirik onena, Euskal Herriko tokirik onena txorixak ikusteko. Mundu mailan 10.000 espezie inguru dare, pixka gehitxu hau, 10.000 txori espezie ezberdin. Europan hortik 110 ero bakarri dau, 1000, Europa kontinente txikixa da, eta baina nahiko industrializaua, ez da tropikala, ordan ez da osasko. Eta hortik Euskal Herrixan normalak, 300, 400 hort artian izanik ez. Eibarren zenbat ikusiko dauz, normalian, 60, 80. Bueno, ez da asko mundu maila. Baina, ez da gitxi bez. Esan edo, jende asko ez ditxu ezautzen. Eta bertan dauz, esan edo testirala oso raruak, txinbo karkarra, txinbo buru hondixa, hemen ikusten diran espezia dira, Santakurutzen ikusten diranak, ez? Non ikusi geinkez eta zo itxura dak, ez dakite Eibarren txorixak ikusi nahi ditxuan batek, norutz jo beharko leuke edo zeri erreparatu beharko lekioke? Esan dut ez dela tokirik onena, alde batetik ez dakau ez egunerik, orduan ez egunetako espeziarik ez dakau, ez dakau mendi alturik, orduan mendi altuetako espeziarik ez dakau landa eremu zabalik bez, Araban ero Naparroan dakizan moduan, orduan horrek espeziak bez ez dauz, eta hemen gehixen badarena dira, ero baser inguruan bizi diran espeziak, ero bestela gehixen bat, basuan eta zuiztixetan bizi diranak, ez? Orduan horrek dira gehixen ikusiko dugu zen espeziak, baina Eibarrek gero badakago zagun bat, Eibartik urten eta berehala hainbat tokiak gauzela. Orduan, Euskal Herrixa, Europako tokirik onenetakoa Euskal Herrixa da txorixak ikusteko. Migrazio toki oso egokixa dalako, eta gero, hain txikixa izan da, aniztasun desente dakalako, ez? Mendixa dakauz, Pirineuak, ezeguniak dakauz kostaldia, eta gero, bardeak dakauz. Oso leku, berezixa bebai. Dibertsitate geologiko handixa dago. Hori da. Eta horrek emoten da bena, Hegazti aldetik bebai, Euskal Herrixa nahiko toki ona izatea. Eta Eibarren, ez badoz asko ikusten, ordu erdira ero ordu betera dakau txingudi, oso ezagune egokixa dena txorixak ikusteko, espezie pila bat ikusten dira gainera oso gertu, Urdaibai bertan dakau, bardeak pizkat urrintxua, baina bardeetara joatia merezi da, eta txorizalia baldin bazara urtero ara bizitza bat, ero pitillako segunera, eta nik uste dut oso leku egokixa dela txorixak ikusteko. Hasieran aipatu duzu, baina munduan gero eta jende gehiago bizi da, gero eta industrializatuagoa dana, urbanizatuago, eta badakagu joera bat, natura eta hiria bereizteko, ezta? Naturatik lehen aipatu duzu, deskonexio moduko badau, baina berez naturan parte be bagaragu, txorixak bezain beste, ez dago halako alderik, eta, bada osadituak esaten debenak, txorien dibertsitatea hirigunuetan ere bultzatu beharko gendukela, edo hiriak sortzen ditugunean, edo aldatzen ditugunean, pentsatu beharko gendukela txoriak nola biziko diran hiri horietan.
Bai, eta hasien bada oso lan kasu batzuk nik dokumentaletan ere ikusi ditut, ez? Singapurra aipatzen da, ez da? Holako parke asko, berdegune asko, eraikinak eurak bai berdeguniekin, eta horrek naturak berehala bilatzen dau bidea, eta aukera txiki bat emoten detzan momentuan berehala hasten da zabaltzen. Euskal Herrian bertan Donostian belatza handixak hasi dira, Donostian bertan fumatzen, ez? Eta Europako hiriburu askotan hasi da gertatzen hori. Bustankorrixak lehen mendikuak ziren bitxartean, gaur egun nire etxeko patixuan ikusten dira, ez? Oin, horrek ez da bestia konpontzen esan nahi dut. Jarraitzen baldin badau habitatak suntzitzen, baso tropikalak suntzitzen, Europan esate baterako eta Ipar Ameriketan da hone nekazaritza eredu extensibo eta guzti suntzitzaileekin jarraitzen baldin badau, horrek gaztixok ez datoz irixetara eta irixak ez dira horren ordezko, ez? Gauza bada, irixetan lekua etxia, nik uste dut, iraunkorrago batzuk behar ditugula, eta hori nabarmena izan da etxealdi honetan, eta nabarmena da Ibarmodoko herri txiki ez du eta oso kaletar baten, ez dago berdegunerik, eta baina bestia bezin dugu alde batera, ez da. Herrietan gero eta txori gitxiago dago, munduan oro har txori gitxiago dago, biodibertsitate gutxiago dago, eta horrek osasunean eragingo dezku. Esaten da, txorixa badirala gure inguruaren osasunaren adirazle. Bai. Gehixen bat espezie jakin batzuk, ez da. Esate baterako pasau da, erreketan, ez? Da, gauza bakarretakoa, obera egin da bena, azkenengo 30-40 urteetan. Gu gaztia ginela, deba errekia kolorietan jaizte zan. Egun baten urdina zan, urrengoan berdia zan, urrengoan naranjia eta urrengoan morea. Bai. Holan zan. Eta errekak hobetu diran momentuan, ursosua bueltau dira, urmakinistak bueltau dira, erreketako fauna bueltau da, ez? Eta orduan horrek adierazten da bena da, erreken egoeria hobetu dela. Eta, bai, adierazle dira, ez? Hobekuntzen, eta alrebez, ez? Habitat galeraren adierazle dira. Biodibertsitatearen eta txori espezieen galera horren aurrean 40% esaten da, espezieen 40% ari dela populazioa galtzen txorien artean, horren aurrean orduan, adibide hon batzuk be topatu gainkez, ez? Leku batzutan, datu honak be badauzela. Bai, gure ingurura ekarritxa, mundu maila baino gehiago gure ingurura ekarritxa, hori, esate baterako, erreketakoak eta ugaritxu dira. Ero lehen ikusten ez genduan okilbaltza, ondala, 25 urte okilbaltza zan Pirinoetako espezie bat, isa. Eta gaur egun Ibarren ikusi dugu indala gitxi, maila bixan kumatzen da. Orduan, badare olako espezie batzuk, baina gehien bat, igo diranak dira, lehen zerenak, ero mehatxatuta zerenak, ez? Harrapakari espezie batzuk, desagertzekotan zerenak, eta babestu indira, zaindu indira, eta orduan gizakixak indabena da, jaitxiera hori, zertu. Baina bestela, beste espezie arruntenetan normalian beraka joan da, ez? Itxas egaztixetan oso begibiztako izan da hori. Kalkulatzen da, Europako itxas espezien, egazti itxas espezien nuke 70 desagertu dela azkeneko 30 urtietan. Itxasoen egoeragatik. Itxasoen, bai, plastikoa jaten ditzuelako, arrantza extensiboa gaitxik, kumatzeko tokirik ez dakelako litorala berua eta urbanizagoa daualako, zer esanik ez, landare muetako gehien bat, Araban ero Naparruan ikusten gendua zen basoiluak, ero alaudiduak, egatxabalak, kalandrixak eta horrek desagertzen dauz. Desagertzen, baina Araban ez dau basoilo txikirik, Naparruan gelditzen dira gitxi batzuk, ez? Orduan, gitxi batzuk igo dira, baina egoeria orokorrian nik uste dut Europan gintzat kalterako izan dela, eta beste toki batzuetan. Ibarren zein geinke egoera hobetzeko, edo behintzat zer ez egin okerrera esjotzeko ze batzutan, okerrera esjutia gehi izaten da seinale ona. Bai, egaztixen kasuan, arazu ez normalien ez da izaten lokala. Gaztixak ez dauz geldi. Asko moritzen dira, ere musabala dakez, eta gaina migratzailea dira. Orduan, espezioa jaizten denean, zuk ez dakizu benetan zaitxe jaizten den. Hemen desagertu da, baina zaitxe desagertu da. Hemen ez dakalako zer jan, ez dakalako habitat egokirik bizizateko, ero migrazioan eiza demasa dagoalako Egipton, ero Sahelera doia zenian Mauritania, ero Malira, negua pasatzera desertifikatzen dagoalako, eta hartzakelako non bizi. Orduan, egaztixen kasuan, erabaki lokalak hartzia zaila da, baina erabaki orokor moduan esate baterako Ibarren bia duzen da dira berdeguniak.
Nik uste dut, Ibarren ez da berdegunerik. Benetako berdegunerik ez da, berdegune konsideratzen dira parketxuak, baina aurkizu ez da berdegune bat. Bidebarrixetako parke txikiak ez dira berdegune bat. Txantxa Zelaixa ez da berdegune bat. Orduan, Amainako pasialekua ez da berdegune bat, ez? Eingo da egunen baten berdegunerik, ez da erreza bez. Zulotxo bada, lagune gehienak erreka gainean dauz, baina, bueno, nik uste dut, imaginazio pizkatekin eindikiala hobera, herri, esate baterako geru eta gehiago, oinezko entzateta ere muak kaliztiatzen, ez? Bueno, ia gitxika berdegunitarako be jarrea txiki bat hartzen du. Oharra hartuta geratzen da, segi txorixak behatzen eta segi geuri kontatzen. Oso ondo. Eskerrik asko.